Kaixo artistak, ona hemen 14. igarkizuna. Ze moduz aurreko igarkizunekin? Gogoratu erreprodukzio zerrendan igarkizun guztiak erabili dituzuela. Ea ba, kasu honetan gorputz atal bat da, edo gorputz bi atal. Ea ba, bi anaia dira, 5 ume dituzte. Denbora guztian zintzilika daude. Zeintzuk dira? Pausatu bideoa nahi baduzu. Berriro? Bi anaia dira. 1, 2, 3, 4, 5 ume dituzte. Bakoitzak 5 ume. Denbora guztian zintzilika daude. Zeintzuk dira? Pausatu duzu? Bagoaz, bai, eskuak dira. Asmatu duzu? Begiratu 5 ume, bi anaia dira, beti zintzilika, ez da, klik, eskua behitu beste esku bat ikusiko dugu beste aldetik. Bueno, ba, espero dut zuok asmatu izana, bestela, hurrengoan, bai, beste bat arte artistak.